Jose Azurmendi, Euskal Pentsamenduaren urjautzia. Lehenik eskerrak eman guztiei hemen egoteagatik, eskerrik asko ere hemen gurekin dauden agintariei, eta baita ere oso modu berezian eskerrik asko Jose hemen gurekin egoteagatik. Nire aldetik eta antolatzaileon izenean kontatuko dizuet nola iritsi garen kongresu honetara eta baita honekin lotuta dagoen katedra proiektura. Guztiaren oinarrian Joseren obra dago. Oparoa da eta sakona. Hortxe daude bere 40 liburuak, 500 artikuluak gutxi gora bera, gutako askok behintzat ez daukagu denbora hori dena irakurtzeko. Eta sakonari begira, berdin, lehen mailakoa, espezialista askoren parekoa, espezialista askoren gainetik dagoena ere. Nazioarteari asko begiratzen zaio, gaur egun, eta begiratu behar digu jakina. Baina ezin dugu ere ahaztu, etxean bertan, nazioarte mailako pentsalari bat daukagula. Zer ez du Josek aztertu? Euskal pentsalariak, atzokoak eta gaurkoak, Europakoak ere, denak elkarren artean uztartu nahian, lotu nahian eta abar. Auzi etiko eta politiko ezberdinak ere landu ditu, batzutan ezerosoak direnak ere, baina beti alterdikerietatik urrundu nahian. Joseren obra bere osotasunean konpromiso baten emaitza da. Euskal Herriarekiko konpromiso sendo eta sako baten emaitza. Esan dezakegu aktivista bat dela. Euskal aktivista, euskal hizkuntzaren, kulturaren eta pentsamenduaren aktivista bat. Intelektual bat. Herriak behar duen intelektual horietako bat. Nola edo ala laguntzen diguna ulertzen, irudikatzen nora joan behar dugun herri bezala. Berak uzten diguna altxorra handi bat da, baina oraindik ez da behar bezala aztertu. Ze kontua ez da obra hori relikia baten moduan gurtzea edo behatzea, baizik eta lantzea eta gure egitea. Esan behar da gainera, bere ekarpena ez dela oraindik amaitu, eta hilabete gutxi barru beste liburu berri bat aterako da. Aurreratuko dizuet izenburua, Pentsamenduaren historia Euskal Herrian. Baudena ikusita zerbait egin beharra zegoen. Orain dela gutxi gora bera 2 urte, hasi ziren filosofiako irakasle batzu, jakineko beste batzu ere bai, zerbait pentsatzen, nola egin, zer egin. Eta hor berezik aipatuko nituzke Ekaitz Apartegi eta Lore Agirre. Ordutik hona eta batez ere azken urte honetan, taldea osatzen joan gara, eta aipatu nahi nituzke ere Antonio Casado, Arantza Etxeberria, Aritz Azurmendi, Alba Garmendia, Aritz Garmendia. Talde lan bat izan da. Kasi astero bildu gara, kongresu antolatzeko, katedra proiektua diseinatzeko. Eta hementxe gaude orain. Ibilbide honetan 3 data azpimarratuko nituzke. Bat da orain dela urte batekoa, abenduaren 21an, Gipuzkoako Foru Aldundiak egun horretan aurrekontuak onartu zituen eta partida bat gorde zuen guzti hau martxan jartzeko. Maiatzaren 30ean, unibertsitateak bere gobernu kontseiluan pentsamendu garaikiderako Jose Azurmendi katedra proiektua onartu zuen eta uztailaren 5ean, hemen gurekin dauden errektore andereak eta diputatu nagusiak hitzarmena sinatu zuten. Eskerrik asko. Printzipioz helburua da Joseren obra ikertzea eta ezagutzera ematea, baina bera jainkotu gabe. Ze obra hori guretzat ez da helmuga, baizik eta bestelako hainbat lanen abiapuntu edo bitarteko. Horrela eta gure txikian, Euskal Pentsamenduaren kabi, aztegi edo laborategi moduko zerbait izan nahi genuke. Gure txikian, baina horrelako zerbait. Eta hain zuzen aurrera begira gaudelako, ikerketa jarri nahi dugu gure ekimenen erdigunean. Erakutsi nahi dugu praktikan ere, modu honetako euskal ikerketak benetako ikerketak direla. Naiz eta gero askotan zailtasunak etorri errekonozimendu mailan. Zehazki martxan daukagu doktorego tesi bat egiteko kontratua, masterra egiteko diru laguntzak ere eman dira, grado amaierako lanen inguran ere sariketa bat egonda, eta horrela ere kongresua daukagu. Ekimen importante bat, zabalkundearekin lotuta dagoena. Dena hain azkardoan gizarte honetan denbora ere hartu behar dugu daukaguna baloratzeko, pentsatzeko eta aurrera egiteko. Eta horixe izan nahi du kongresuak.
bilgune, topagune, abagune bat Joserekin batera gure iraganaz, gure orainaz eta gure etorkizunaz pentsatzeko. Eta bukatzera noan. Euskal pentsamenduaren ur jauzia. Josek behin baino gehiagotan erabilitako metafora da. Tantaka bere bidea egiten duen eta egin behar duen herri baten metafora. Badakigut tamaina askotako tantak daudela. Denak direla garrantzitsuak eta bat bera ere ez dagoela soberan. Baina aitortu beharko dugu ere, Josek eskaintzen dizkigunak oso tanta potoloak direla. Eskerrik asko, Jose, zure konpromisoagatik, uzten diguzun obragatik eta guretzat eredu izateagatik. Mila esker. Eta orain segida emanez, Jakin Fundazioko presidentea den Juan Mari Torralderi emango diotitza. Nahi da zunean. Arratsaldeon guztioi. Jakin pozarren dago, gure taldeko filosofoari, kongresua guztion artean eskaini diogulako, diozutelako, eta jakinen aldetik eskerri beruenak antolatzaile guztioi, hasteko. Eta esan, orain arte bezala, jakin lanean eduki gaituzue, behar denerako antolatzaile izan laguntzaile. Hemen bezala katedraren kasuan. Ni bi hitz esatera bakarrik nator hona. Bi ideia. Joseri buruz ez dut hitz egingo, ez baitu gogoko eta elidake barkatuko. Baina Joseren filosofien eremuan eta bestela egin duen lana ulertzeko bi gako emango dizkizuet. Hori da nire asmoa behintzat. Batetik taldearen garrantzia, jakin taldearen anoski, eta bestea euskararen autuaren zergatia. Biak dira Joseren etxea, gero ikusiko dugun testu batean agertzen duen bezala. Bai taldea aipatzean eta bai euskararen autua aipatzean, bietan Joseren hitzak erabiliko ditut. Berak han eta hemen esan dituenak eta nik bildu egin ditudanak. Gainera, enaiz filosofiatan da sartuko, ni atarian geldituko naiz. Zergatik gauden jakinen horren pozik? Begira, 60tik gaur daño, Jose jakinkide dugu. Hemen bizi izan, ala bizi Alemanian. Gure herriko koordinatu intelektualitateik oso urrun, eta urrun fizikoki ere. Baina beti taldeko parteide aktiboa, hangoarekin hemengoa aberaztuz, intelektualki aberaztuz. Jakinekoa izatea zer da Joserentzat. Nire etxea jakin da, dio berak, eta beste leku batean. Intelektualki jakin izan da nire etxea eta familia. Behin eta berriz, azpimarraketa berezi egiten du jakin taldearen izaeran. Jakinen denon artean ikusi eta ikasi dugu, eztabaidatu ditugu gure ideiak, landu eta gauzatu ditugu gure proiektuak. Nik jakin taldean antolatu nuen neure burua eta existentzia, eta beste leku batean. Niretzat funtsezkoa da, taldean hasi nintzen, nire bizimoduaren martxa erabakitzen, euskaltzale izaten eta filosofiaren eremuan jarduten. Eusko ikaskuntzak eta laboral kutxak emandako saria jasotzean beste hau zioen. Sariak pertsona bati edo besteari ematen zaizkien, baina lana, nik esate baterako, jakinen eta jakin taldearen laguntzarekin egin dut. Begiratzen baduzuen nire obra eta jakinen obra, ni posten hauena jakinen obra da. Eta arrotzen edo nauena
jakinen obraren barruan nire obra ikustea. Ikusten duzue beraz, jakin gora, jakin bera, taldea gora, taldea bera, gabiltzala. Baina Josek zer esan nahi du, hortaz, ari denean. Esan gabe doa, aldizkariaren edo argitaletxearen zuzendaritzan aritzeak badituela Josek sinalatzen dituen abantaila batzuk. Nolabide hortan, gogoetak, eztabaidak, azterketak, horiek ohikoa dira. Baina Josek bilera formaletatik harago, lagun arteko solasaldiak ditu gogoan. Sarri aipatzen ditu, bazkal edo afaloste luze eta biziak, eta haietan partekatu izan ditugun munduko eta gure herriko ipar zeinego. Euskal kulturako, euskal gintzako, gure irakurketak, gure kezkak eta morruak eta pozak ere bai, denetik. Solasaldi informal horietatik, edo horietan, erne dira Joseren lan batzuk. Ez bat edo bi, dozen erdi bat gutxienez baietz esango nuke. Hori da azpimarratu nahi nuen puntu bat. Joserentzat oso importantea izan dena. Eta bigarrena, eta azkena. Euskara. Euskararen autua Joseren baitan. Euskararen autua ere, lagunarteko konpromisoa da, Joserentzat. Aitaren etxea, edo amaren etxea, gure etxea, dio Josek, euskara da. Nire obra ja dena euskaraz dago. Zergatik, erabaki personala da, baina holako erabakiak hartu eta gero eutsi lagun artean egiten da. Joseren autua, talde historikoaren autua eta konpromiso iraunkorra Arantzazuko jakinen hasten da. Ona bere hitzak. Euskararen lanetan ni jakinen hasi nintzen Joseba Intxausti eta Kepa Enbetaren eskutik. Eta Arantzazuko espirituan, herri pobre eta baztertu baten zerbitzu bezala, hala ulertzen zen Arantzazun euskaltzaletasuna. 50 hamarkadako edo 60ko hamarkadaz ari gara, hontaz hitz egiterakoan, baina gaur. Zergatik eta zertarako euskeraz gaur. Gaur ere, idazten du berak, hizkuntzaren autua sustantziala da gure kasuan. Eta honela argudiatzen du. Herri bat gauza askok egiten du, lanak, historiak, musikak, tradizioek, klimak eta lurrak, eta batez ere hizkuntzak. Hizkuntza ez dago tradizio edo ekonomiaren maila berean, faktore bat gehiago besteen alboan. Alderantziz, beste faktore guztiek hizkuntzaren barruan dute bere lekua. Hizkuntzaren barruan dira eraginkorrak herria egiten. Eta honen azalpena. Hain zuzen, gure arazo gaitzena da, gure lana eta borroka, politika, ekonomia, informazio trukea, artea, ez direla gure hizkuntzaren barruan gertatzen ari. Gaur egun. Herri bat bere barrutik puskatua gara. Gure identitatea puskatua dago. Horregatik, euskararen autua ez da hizkuntza bat ala bestearen autu soila. Jente baten eta herri baten autua da. Edo hobeto, herrigintzaren autua. Herri desegintu bat birre egitekoa. Nahi duguna, funtsean, normalizazioa besterik ez da. Euskal Herriko komunitatea berriro bakean eta elkarren laguntasunean bizi ahal dadila. Hau da, denok denekin eta denek denei elkar ulertuz. Hori da euskaltzaleon helburua. Nire pozbide luze bat izan da, eta da, Josek, azkenik, helburu horrekin euskaltzale guztiekin batera jardutea. Horra, Joseren hitzak. Eta orain ere, Jose, ekipo lana egin diagu, pentsatu eta nik esan. Eskerrik asko.
Eskerrik asko Juan Mari. Orain hitza emango diogu Azurmendiren laguna eta DIPC-ko presidentea den Pedro Miguel Etxenikeri. Errektore Andrea, ekitaldi honetara hurbildu zareten guztiak arratsaldeon. Ni Azurmendiri buruz hitz egin nahi dut, badauzka bi edo hiru gauza niri ez barkatzeko, beste bat gehiago ez da hainbeste izango. Hitz bi esan nahi nituzke kongreso honen atarian, Jose Azurmendiren jardunaren garrantziaren inguruan. Gure gizartearen etorkizuna, benetako arazoen aurrean hartzen ditugun erabakien zuhurtziaren esku izango da, epe luzean pentsatu beharko dugu, tokiko ikuspegi zein orokorretan, 21. mendeko zientzia eta teknologian oinarrituz, baina zientziak soilik eskain ezin ditzakeen balioek gidatuta. Badira dagoeneko, teknologia disruptiboak, oinarrizko zientziak eragindako aurrerapen sakonetan oinarrituz, gizakiaren natura bera aldatzen ari direnak. Eragin gero eta handiagoa dute, gure sinismen kultural, etiko eta erlijiosoetan. Arriskutsua da, zientziak gure eskuetan jartzen duen ahalmena, bere erabilpenerako jakituria baino, azkarrago aztea. Giza zientzien beste adarrekin ikuspegi orokorro bat ezinbestekoa zaigu. Osotasun horren baitako pentsalari erreferentziala da gurean Jose Azurmendi. Eskertzekoa da Euskal Herriarekiko erakutsi duen leialtasuna. Gure hizkuntzarekiko erakutsi duen leialtasuna, konpromisoa. Ikertu dituen gaiek, eta horiek gure herrian bertan landu izanak erakusten dute konpromiso hori. Bere zientzia, bere jakintza, hemen garatu du. Zorroztasuna eta solitasuna erakutsiz, beti bere gogoetetan. Herriarekiko erakutsi duen leialtasun bera, erakutsi du azterketa filosofiarekiko. Jose Azurmendik, meditazioaren teknikari emandako arreta, teknikaren meditazioari eman dionaren parekoa da. Gure ikuspegia argitu eta berritzeko kanpoko egileak eta gai unibertsalak ekarri ditu gurera. Bere bizi osoko jardunean zubiak eraiki ditu Jose Azurmendik, bai filosofiatik bestelako zientzietara, eta baita mundutik Euskal Herrira ere. Nik ez dut Azurmendirekin nahi adina hitz egin. Baina badakit denbora irabazteko, ez dela Azurmendirekin hitz egitea baino, denbora galtze hobeagorik. Bere goxotasun bare, baina irmoa. Ziurtasun absoluetatik ihes egiten duten sinesmen sakonetan bermatzen da. Berarekin hizketaldia pausatua eta gozagarria da niretzako hala izan dira. Ideietan sakontzeko eta pentsamoldea zabaltzeko aukera, idealak zabaltzeko aukera ere bai. Josek zalantza zabaltzen du nigan. Bera, definitzekotan dudaren, zalantzaren maisu bat da. Berak erakutsi dit, orduan eta gehiago jakin, garbiago ikus daitekela, zenbaterainokoa den gure jakintasuna. Orain buruan dut, Eusko Jaurlaritza, orain dela 40 urte, sailburu berrian nintzen garaian, eman zenidan aholkua. Aholku honen garrantziaz, denbora pasa hala
konturatu nintzen. Eta han usten dut. Munduko unibertsitate hoberenetan katedra preziatuenek izen bat daramati. Zorionak beraz aldundiari, horrelako bi katedrak hemen sortzea. Horrek erakusten du behar Gipuzkoa pensamentuan Euskarrikoa aintxandiare dela, gero hurbiletik dator Iruña eta gero Bizkaian pizkat urrunago. Baina, berriro diot, munduko unibertsitate hoberenetan katedra preziatuenek izen bat daramate. Zorionak beraz aldundiari eta unibertsitateari, zorionak Nekane, zorionak Markel. Balio bezate kongresu honek eta Jose Azurmendi katedra berriak, bere lanari auspoa eman eta zubi berriak eraikitzen jarraitzeko. Nire aitak esaten zuen bezala, mila esker haunitz Jose Azurmendiri, bihotzez eta miresmenez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Pedro Miguel. Orain hitz emango digu Donostiako Udaleko Kulturako eta Euskarako zinegotzi ordezkariari, Jon Insaustiri. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak izan zaitezte guztiak Santelmo Museo zahar berri honetara. Hauxe da Euskal Herriko museorik zaharrenetakoa eta museo honek ere badauzka bere egiteko desberdinak. Alde batetik, museo honi, etxe honi dagokio iragana gordetzea, iragana zaintzea eta aztertzea, baina baita ere, etorkizunera begira ere bere bidea jartzea, munduko leihoak ere zabaltzea, ezta? Hau da, iraganetik etorkizunera egiten dugu salto leihoak irikiz, ezta? Eta nik uste kasu horretan Joxan Hartzek egin zuela definizio oso on batez, bere oso ezaguna den esaldi batean, oso ondo definitu zuen zer dan museo honen izaera, ezta? Iturri zaharretik edaten dut, ur berria edaten, beti berria den ura, betiko iturri zaharretik. Eta azken finean horixe da Santelmo Museoa. Ur berria, betiko iturrian, ezta? Eta kasu honetan, badakit, uraren joko honetan, Jose Azurmendik ere badaukala asko esateko, berari ere gustatzen zaizkiolako ur joko hauek, ezta? Norbaitek ideia eduki, beste batek novela idatzi, eta hortan, bueltaka, ematen du bere bidea urak. Eta horregatik nik uste kasu honetan, jardunaldi hauek Santelmo Museoan ospatzea oso egokiak dira behintzat museoarentzako. Alde batetik museoa ere egoitza bizia delako eta etorkizunera begira ere badagoelako, ezta? Esan berrik ez dago gaur egungo gizartean, eta baita ere etorkizunera begira jartzen geranean, 11 debate dauzkagula mahai gainean, alde batetik transhumanistak dauzkagu, teknologiak eta gizarteak batu nahi dituztenak, baita ere Brockmanen 3. kulturaren inguruan sakondu nahi dutenak, Jonathan Haidek orain dela gutxi liburu bat idatzi du adieraziz, jakinduria geroz eta euskorragoa dela, gure gazteak gehiago babesten ditugulako, eta horrek alde batetik ez ditulako hain kritiko egiten, feminismoaz ere badaukagu asko esateko, azken egun hauetan Madrilen burutzen ari den klimaren kunbre honekin ere galdera asko dauzkagu, bertan ez, zer gertatuko da, nola, zer dago Gretaren atzean, zergatik daude enpresa, energia handi hauek horrelako ekitaldiak babesten ez da, galdera mordo asko dauzkagu bueltaka gaur egungo gizartean, eta nola ez baita ere populismo merkeak ere ezin ditugu ahaztu. Etxean ere, gure pentsalariek ere hainbat gauza esan dizkigute, Seizar Vitoriak aurreko asteko elkarrizketa batean esaten du ez, nola, ideia bat edo jarri nahi dan gizartean adiraziz gazte guztiak inkultuak direla, edo bestela, aurtengo literaktueneko edizioan Bernardo Atxagak ere esaten zigun nola, hitzak ere, adierak aldatu egiten direla, ez da historiak aurrera egiten duen heinean. Berak adibide oso garbi bat jartzen zuen, askatasuna libertade hitza. Orain dela 30 urte hitz honek zeukan adiera, eta justu gaur egun 30 urte beranduago beste muturrekoek erabiltzen duten hitza dela beste konotazio batzuekin, ezta? Beraz, zalantzarik ez daukat, hari mutur asko dauzkala gaur egungo pentsamenduak, eta gu, euskaldun izan da, tokatzen zaiguna da gurera ekartzea, gure erronkak jartzea eta finkatzea, ezta? Eta espero dut, behintzat jardunaldi hauek hemen irauten duten 3 egun hauetan zehar, zuek guztiok ere, iturri zahar honetara, Santelmo Museo honetara, ur berria ekartzea. Mila esker guztiak.
Eskerrik asko Jon, hitza emango diogu orain Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusiari. Eazunean. Arratsaldeon guztioi, plazerra da niretzako zu guztiekin egotea, eta batzuk ja jakingo duzu plazer hori ez dela bakarrik diputatu nagusi naizelako, baizik Joseren ikasle ohi, eta esango nuke bizi osoko ikasle naizelako baita ere. Eta nik ere, Joan Marik berak aipatzen zuen bezala, laburtzearren bi kontzeptu nagusi, bi ideia nagusi jorratuko ditut, eta bi behar adierazten ditut, pentsamendu edo ideia horiekin. Lehenengoa da, errekonozimentuaren beharra. Nik uste dut Jose figura bezala gure herriak izan duen, gure nazioak izan duen pentsalari importanteena izanik, rekonozimentu hori ezinbestekoa dela egitea guztion artean, eta bigarren ideia izango litzateke pentsamenduak eta gurean euskal pentsamenduak duen beharra, gure gizarteak eta gure herriak ze behar duen pentsamendu egoki eta sakon batena. Lehenengo esan, guk errekonozimentuaren ikuspegitik Josek berak irakatsitako ideia bat edo horrekin hasiko netzateke, berari entzuna daukat, gure herriak, Euskal Herriak, ez zuela berez 16. mendean, beste nazio asko bezala bere berpizkundea izan, baizik eten egin zala, eta gero, tartean saiatzen joan izan dela berpizkunde hori egiten, eta ez duela sekula lortu. Behintzat, gerra aurretik ere hasi zen hori ere eten egin zala, eta nik esango nuke, hori ez da garra izan leiteke, baina gure benetako berpizkundea ez dutezen hasi, hori 50. 60. urte, 20. mendeko urte horietan ez. Azkenean Euskara Batuaren movimentuarekin, eta hortik gure zientziek, gure letrek, gure hezkuntzak izan zuten aurrera pausoarekin gaur daino etorri dena. Hori, ez dakit Josek ideia horrekin bat egingo lukeen, baina bai da egia, gure pentsamenduak izan balin badu berpizkundea, benetako berpizkunde bat eta modernizazio bat hori komandatu duela eta hori gidatu dela Josek berak, ez? Eraz horretik esaten nuen gure nazioaren pentsalari importantena izan dugula. Gure herriaren pentsamenduaren modernizazioa berak lideratu duelako. Eta hori garbi ikusten genuelako, instituzionalki baita ere, bi mugimendu egin genituen, bi mugimendu nagusi. Joan Marik aipatzen zuen bezala, modu kolektiboan, jakini, iazkoan eman genion urrezko domina, gure lurraldeak eta gure instituzioak eskaintzen duen errekonozimentu gorena, eta gero baita ere uste genuen horrek ere bere soka behar zuela, bere jarraibidea behar zuela, eta horregatik Euskal Herriko Unibertsitateekin batera martxan jarri genuen katedra, ez? Ikuste dut hori dela pixka bat kongresu honen atzean dagoen mugimendu guzti hori, da benetan ni bereziki harro nago hori edo hortan partaide izateaz. Eta bigarren ideia nagusia esaten nuen ez, pentsamenduaren beharra, lehenago aipatu da, irakiten daukagu mundua, une honetan, transformazio oso handia dizi ditugu gurean, eta herri zabalik dagoen herri bat izan eta garelarik eragiten digute transformazio guzti horiek bete-betean, ez. Aipatzen dira, zenbait mugimendu bat adibidez populismoak uko egiten dio adibidez arrazoiari, eta ikuste duzu Trump bat, ez da gizten bat 12.000 gezur esaten, eta oraindik eror jarraitzen du, eta jarraitu dezake, ez? Orduan, hor dago benetan erronka oso importante bat, pentsamentuak horri aurre egin behar dio, eta Julen Lekuna berak aipatzen zuen uraren similarekin jarraituko du, ez? Itsasoan urak handi dire, ez? Poesia eta kanta ora gero Letek eta Lourdes Idiendo kantatzen zutena, ez? Horren, bakizu amaiera nola zan, ez? Zatiturik gauden ontzat. Horrela amaitzen zuen, baina uraren sakontasun hori nik azpimarratu nahi nuke, ez? Arazoak izugarria dauzkagu, pentsamendua ezinbestekoa da, Kant gehiago behar dugu, eta ez dakitzuetako batzuk eduki duzen aukera, Kant nik adibidez, judizioaren kritika Josekin aztertzen jardun nuen klasean, dakit hori zer dan, eta zenbako zaian. Seguronez, garai hartan ez nire beste apreziatzen Kant, baina gaur egun bai, Jose. Eta nik uste dut hor, benetan daukagula behar bat serion gure pentsamendu propioa edukitzeko gure herrian, dauzkagun transformazio guzti hori modu kolektiboan aurre egiteko. Behar dugu argitasuna, eta hor balima dago gure itsaso sakon horretan itsasargi bat hori da Jose.
Eta horregatik da horren importantea kongresu hau, katedrak berak ere bere jarraibidea edukitzea, eta horregatik da horren importantea errekonozimentu hori guztien artean eskaintzea Joseri. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Markel. Orain hitza emango digu Euskal Herriko Unibertsitateko errektore andereari, Nekane Balluerkari. Gipuzkoako diputatu nagusi jauna, Donostiako udaleko kultura eta euskarako zinegotzi jauna, Jose Azurmendi irakaslea, Jose Azurmendi katedrako koordinatzaile jauna, Jakin Fundazioko presidente jauna, Etxenike irakaslea, herriagintariak, jaun-andreok, lagunok, arratsaldeon. Gaurkoa bezalako kongresua albiste oso ona da, albiste bikaina da. Jose Azurmendi irakaslearen pentsamendua sakon ezagutzeko balioko digu, baita pertsonaren balioa aldarrikatzeko ere. Nik Jose duela urte asko ezagutzen dut, oso gaztetatik, eta niretzat beti ohore bat izan da, bera ezagutzea. Intelektual handi bati buruz ari gara. Gure herrialdean eta kultural izandako eraldaketa sakonen garai baten lekuko argi batez, oraintxe bertan Markelek esan duen moduan. Eta nire aldetik, oinarrizko elementu bat azpimarratu behar dut halabeharrez haren ibilbide profesionalean. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle izatea. Oso harro gaude gure irakasleaz. Gure erakundean pertsona guztiak baliotsuak dira, Iñaki Zabaletak hitz egin du tanta horietaz. Baina badira pertsona batzuk beren ekarpen zientifiko eta intelektualaren bidez, erakundeari prestigioa ere ematen diotenak, maila akademikoan eta maila guztietan. Eta Jose Azurmendi horietako bat izan da. Orain dela urte erdi bat, haren izena daraman katedra eratu genuen. Hildo horretan, gure eskerrik zintzoenak eman nahi dizkiot Gipuzkoako Foru Aldundiari proiektua babesteagatik. Orduko hartan, Jose Azurmendi irakasleak gure kulturari eta gure hizkuntzari egindako ekarpen handia aipatu nuen. Gaur nire aurretik hitz egin dutenek ere aipatu duten bezala. Hizkuntza baten normalizazioak esan nuen, gizartearen eta kulturaren esparru guztietara zabaltzea eskatzen du, bereziki giza pentsamenduaren esparrurik konplexuenetara. Zentzu horretan, Azurmendi irakaslearen ibilbide pertsonal eta intelektuala eredugarria da. Filosofia, biografia, historia soziala, saiakuntza literario edo politikoa landu ditu, baita poesia ere. Jose Azurmendiren lanak gure garaiko oinarrizko gaiekiko kezka agertzen du. Haren pentsamendua konplexua eta malgua da, eta euskaraz garatu da. Hizkuntza aberastuz eta ageriko jakimina pizten duen lana ekarriz, zeina hamarkadetan zehar hazten joan den eta nazioarteko dimentsioa hartu duen. Lan askotariko eta zabal hori aztertzeko dago oraindik, eta beste ikerketa askoren abia puntua eta erreferente nagusia izan daiteke eta nire ustez izango da. Hizkuntza tresna bat da, baina tresna konplexu bat, funtzio ugari bete behar dituena, sinpleenak eta sofistikatuenak. Hizkuntza bat, aitzur edo mailu gisa erabil daiteke eta erabili behar da. Alabaina, hizkuntza bat izan daiteke ere kirurgiarako bisturi edo mikroskopio bat. Jose Azurmendiren obrak euskera tresna malgu izaten lagundu du. Tresna bat metafisika, etika, historia eta politika lantzeko oso egokia dena. Jose Azurmendi irakaslearen pentsamenduak bere horretan du balioa. Gure garaiko eztabaida nagusietan kokatzen gaituelako eta horiei ekiteko ikuspegi berriak eskaintzen dizkigulako. Balio horri ordea, guretzat euskaraz egitearen balioa gehitzen zaio. Izan ere, horrela gure hizkuntza tresna malgu eta konplexu bihurtzen da. Hasieran esan dudan bezala. Jose Azurmendiren eta haren garaiko beste pentsalari batzuen ekarpen handiari esker, euskarak kultura hizkuntzaren maila gorena lortu du. Uste dut gainera, Euskal Herriko Unibertsitateak lan handia egin duela hizkuntzaren ahalduntze prozesu horretan. Eta hala egin badu, Jose Azurmendiren eta haren maila bereko irakasleen, ikertzaileen eta intelektualen lanari esker egin du zalantzarik gabe. Maila goreneko filosofia obra baten betiko jasota geratuko den lan akademiko eta zientifiko horri gure aitortza zor diogu.
Kongresu honek eta honen antzeko ekimenek aukera bikaina eskaintzen digute esker ona haren obraren gaineko azterketa eta gogo eta eginez adierazteko. Ni Euskal Herriko errektore bezala oso harro nago katedra sortzeaz, gaur kongresu honetan egoteaz eta berriro Joserekin topo egiteaz. Beraz, kongresu hau oso aberasgarria izan dadila opa dizuet eta mila esker hemen egoteagatik, zuen babesa Joseri agertzeagatik eta benetan goza ezazue egun hauetaz. Eskerrik asko. Eta orain, alaitasun pixka bat ekartzeko na musika saio txiki bat izango dugu, musika emanaldi txiki bat. Horren ardura dauka Gotzon Arrizabalagak, filosofiako irakasle eta musikan ere aditua dena, eta nahi dezunean. Arratsaldeon guztioi, Jose, arratsaldeon. Gaur ez dut hitzik egingo, ez dut hitzaldirik emango. Gaur, nire omenalditxoa, musikaren bidez egin nahi dizut. Badakit musikazalea zarela, badakigu bi herri dituzula batez ere maite, Euskal Herria eta Alemania, beraz Alemaniatik eta Euskal Herritik ekarri ditut gaur kantuak. Hasiko naiz Alemaniatik ekarritako bi kantuekin, Alemanian herriak kantatzen duenean, batez ere elizan kantatzen duenean, hori zuk badakizu, forma musikala bat erabiltzen du, forma hori da korala. Eta koralaz hitz egiten dugunean, Johann Sebastian Bachen izena aipatu behar da, berarekin iritsi bat zen korala bere perfekziora. Bi bertsillo joko ditut, pianoan, koral baten bi bertsillo ezberdinak, lehenengoa izango da bere forma kanonikoan, lau agotxetarako egindako harmonizazioarekin, eta gero segidan, deritzaion preludio koral, non konposagileak askatasun guztiagorekin, forma askeago bat erabiliz, doinua apaindu eta loratu egiten du eta bere subjetibitatea eta inbentzioak gehiago agertzen den. Eta gustukoa dituzun.
Eskerrik asko. Datozen bi kantak iparraldetik datoz, Xiberotik, euskal kantak dira, herrikoiak, gaurkoan Charles Bordesen bertsioan joko ditut, oso abesti xamangarriak, lilura handikoak, lirikaz betetakoak, nahiko normala den euskal iparraldeko kantuan. Baina euskal kantak pianoan jo baino gehiago nahi ditu entzun abestuz, eta abestu egingo ditugu. Eta horretarako daukagu hemen Eneko San Sebastian abeslaria, mesedez, Eneko. Markatu asko egin zait. Kantak dira, lehenengoa da argizari ederra, eta bigarrena hala baita dolu egin garri.
Bueno, eta ja bukatzen joateko oparitxo bat ere daukagun zuretzat, Jose. Txikia da. Así que... Arratsaldeon, erretore anderea, aldu nagusia. Arratsaldeon, Jose, zorionak. Duela 50 urte, kasik, Imanol Urbietan eskuetan erori zen zure poesia bat. Hilda aurkitu dut koplaria, izenekoa. Zerbait ikusi zion poesia horrei eta musikatu egin zuen. Kanta hori oso gutxitan abestu da, Zarautzen, garai haietan, frankismo garaian oraindik, Euskal Astean estampak deitzen zian antzez pentxiki batzuk eta egiten zian, eta bizpahiru alditan bakarrik kantatu zen abesti hori. Ez da inon argitaratu, ez da inoiz grabatu, kantasko grabatu zituen, baina hori ez. Eta bere beak utzitako papel askoren artean antzegoen beak eskuz egindako partitura hori, eta eskuz idatzita zure hilda aurkitu dut koplaria. Orduan, Imanolen seme Manuk, hau prestatu du zuretzat, partitura originalakin egindako montajetxo bada, Intxaur egurrean kokatuta, eta Manu beraz dago hemen, baina ondo ulertu banion, sokatxo betatik dago, zintzilikatuta pintza batzukin, eta soka horiek omendia Arantza zuri egindako keinu bat. Beraz, Jose, zorionak, berriz ere, eta maite zaitugu. Astu zait esatea orain, Gotzon Arrizabalagak eta Eneko San Sebastianek interpretatuko dutela partitura hori. Ohar bat besterik ez, Imanolek Urbietak egin zuen bertsioak abesbatza batentzako izan zen, lau agotxetara, gaur egingo duguna da piano eta abeslariarentzat bakarrik. Hilda aurkitu
Bueno, eskerrik asko Gotzon eta Eneko. Bueno, ekitaldi honen hasiera ja bukatutzat emango dugu, así que laizter izango dugu jarraipena, denbora gutxi daukagu, así que laurden gutxitarako hau dena pixka bat liberatu eta maila kanturatu behar ditugu, así que eskatuko izugu igual kanpora ateratzeko, kafetxo bat uste badago, airea pixka bat hartu eta laizter arte. Venga.